Ez gara modernoak, hori diote Puntu eta Koma taldeko kideak. Atarrabiara etorri gara taldea ezagutzea. Asier Etxeberriak martxan jarritako egitasmoa da honakoa. Egun talde izaera hartu duena. Honakoa taldearen iraupen luzeko lehen diskoa da. Gaur, gurean, Puntu eta Koma. Sinistu idaztekotan nengoela, baina ziur jabetasunak aurre egin dit. Atzo ezintu da lagurtu diozu, miopia emozionala edo auskalo. Asier Etxeberria jarri zuen martxan Puntu eta Koma bakarkako egitasmo bezala. Denborarekin talde izaera hartzen joan da. Puntu eta Koma 2008an sortu zen, hasiera batean proiektu pertsonal gisa eta sorkuntzarako grina batetik EP txiki bat atera nuen, instrumentala. Eta ez zuen oihartzun handirik izan, baina hortik 3 urtetara berriro berrartu nuen egitasmoa eta orduan letra sartu nion Ainhoa eta Karmeleren laguntzarekin, bai, Naskerreko bikidekin. Orduan, bi kanta atera genituen, eta orduan hasi nintzen gehiago makinatzen, letra sartzea guai dago hemen, igual ez da zer gehiago egin beharko litzateke. Eta hola hasi nintzen etxean sortzen, iazko diska atera arte, ez gara modernoak, eta orduan Nestorrek lagundu zidan batidearekin, eta gerora Ainhoak ere koroak egin zituen momentu horretan, eta gerora Gorkare sartu zen, gaur egun daukagun laukote formatua sortuz. Yo entro a la banda por medio de hablando con Echeve y demás así, pues que tenía todos los temas ya, casi todos los temas ya hechos ya en MIDI, dibujados y demás y así grabados, le pego una escucha y demás y así, y poco cambio tampoco me dio tiempo a hacer, porque al final pues el tema tan bien estructurado y tan instrumental hecho, con voz y con todo y demás, pues hay margen, pero bueno, le puedes dar luego el toque, el brillo un poco cada uno, ¿no? Luego en el estudio pues un poco se hizo y demás, un poco de cambios y demás así, pero casi como estaba ya hecho y demás, que estaba de lujo. Etxebe kontaktatzen doz momentu baten, ez gara modernoak diskue grabateko dauela edo estudizuen sartuteko dauzela, ailegaten daz Etxeben mesue esaten, diskoak grabako dauela eta zuzenekoetara eraman nahi dauela. Orduen, ni sartu zen haien batez be zuzenekoetara eruteko disko hori. Orduen hartu zen bidali zaoztezen maketak, lehenengo, Nestor rekomentatu zen maketak, horrek entzun zaotezen, apurtzu bete horrek ikasten hasi nintzen, eta diskuen agertuten dizen gitarra danak Etxebe grabazan dauzen, zimaz ni sartu zen haien zuzenekuetara disku eruteko. Gure kasua pixkat bitxia da, azkenean abiatzen da proiektu personal batetik, talde izaera edo talde formazio daukagu gaur egun, diska bat aurkezten ari gara, baina modu berren ere, taldean aldaketa batzuk izaten ari dira. Nestor sartu da diskaren grabaziotik, kontzertu batzuk eman ditu eta rengo kontzertutik aurrera hasiko da gurekin beste baterista bat, Asier. Eta modu berren ere Ainhoa Naskerrekin jotzen dabil eta Puntu eta Koman jotzen du posible duenan, orduan azkenean bada eraldaketa prozesu batean, dinamikoa dena, baina zentzu batean ere polita dena ze jende berria sartzen ari da eta Puntu eta Komaren lehen aroa askoz ere pertsonalagoa izan zen, barnera begirakoa. Egun, kantu biziak eta zuzenak dira nagusi. Bai, hori da, azken finean, bai musika estilo aldetik eta baita ere formatu aldetik bi aroiek desberdindu daitezke. Eta, egia da sorkuntza aldetik, bai, nire iniziatibatik sortu izan dela behintzat orain arte, baina askoz ere erosonago ni pertsonalki banda formatuarekin, partekatu zideiak, bakoitzak ere bere ekarpenak egiten du kantak bere moduan jotzen, bai, nahiz eta oinarri
oinarri daiko sendoa izan. Hortaz, bueno, nik uste dut azkeneko fase honetan ni bentsat erosago nagoela. Izan ere, rockaren barnean kokatzen da taldearen jarduna. 80 hamarraldiko erritmoak dira nagusi, tartean grungea, distortzioa eta giro melodiko bezain zikinak. Hori, roka alternatibo deitzen diogu, grunge, pop pixka bat ere, baina bai, orokorren esan dezakegu 80 hamarkadako rockean oinarrituta dagoela batez ere. Distortzioa, baitare, bueno, modu akustikoago batean, kanta batzuetan, baina batez ere kanta gogorrenetan zikintasun apur bat. Izaeren dipia disko txikiaren ondoren, Nasker talderekin egindako elkarlanak ikusten du argia. Bideo formatu ederrean argia ikusi zuen, Dikotomia kantuan. Bai, hori da. Azken finean autua izan zen ahotsa sartzea, eta nik momentu horretan Ainhoa eta Karmeleri proposatu banien da gertukoa direlako, kuadrillakoak dira, eta asmakizun bat izan zen. Prozesua nahiko organikoa izan zen, nire etxean elkartu ginen, ideia batzuk bota genituen eta letra guztion artean sortu genuen. Eta gero 3-4 txaiorekin ja nahiko izan genuen grabatzeko. Zorionik ez zuten atera lehendabiziko diska hori, bai, eta bueno, esan dezakegu haien lehenengo aurrelana izan zela behintzat estudioan. Bai, orduan, zentzu horretan polita izan zen. Taldearen lehen estudioko lan luzea musiki estudiotan grabatzen da. Adrian Vallejo soinu teknikariaren gidaritzapean. Musiki estudioan grabatu ditugu kantak, Adrian Vallejorekin. Aurretik ja esperientzia izan nuen berarekin, ezkutu eta kizama taldeekin grabatuz, eta esperientzia oso atsegina izan da, oso ongi ulertzen dugu elkar, eta nik uste dut dagoeneko sinbiosi bat emana dagoela gure artean, orduan. Nahiko argi neukan bertan grabatuko nola. Egia da asko lagundu zigula Adrian Vallejo, bai, musiki estudioko teknikariak, azken finean, nahiz eta izan oinarri oso finko bat, bera proposatzen dizkizu ideia berriak, bai, nik uste dut ekarpen handia egin zuela. Ez horren beste estrukturan, baizik eta soinuetan, Adrianek oso ongi ezagutzen du zein izan daiteken kanta edo estilo bakoitzarentzako gitarra proposa, ekipa proposa, jotzeko modua proposa, orduan horrek asko lagundu zuen prozesua aurrera egitera. Eta gero batez ere hori azkeneko emaitza lortzerako garaian, berak egin zuen lehendabiziko mix horren proposamena, eta hori ere asmakizun izan zen. Bueno, pues al llevar los temas ya bastante estudiados en la sala y demás así, pues fue la verdad que bastante rápido. Grabé yo primero, luego bajo, luego guitarra, o sea, no se hizo a la americana ni tampoco rollo, igual tienes que esperar, si falla uno, entra otro. Pues fue rápido, en 3 horas. 3 horas yo creo, ¿no? 10 temas, ¿no? Eso es, pues ya estaba hecho y sí, la verdad que a gusto, la verdad. Hala ere, beti aipatzen du, gitarrista batek bateriak diseinatzea ez dela ideia ona, ze badirudi pulpo batei jotzeko modukoak direla. Bai, eskerra gero Nestorrek humanizatu zela pixka bat, ze bestela hori ez zegoen jotzerik. Egia da diskan ahotsen presentzia handia dela, baina hasieratik hori ez genuen horren beste zehaztu. Nik uste dut izan dela estudioan egin den aldaketetako bat, batez ere, buruan nituen erreferentziak ara eraman da,
nik uste izan zela teknikariaren proposamena eta aziertu bat izan zen. Nire ustez apurtxu bete ondo jolastuten dago horregaz, zuk dinesunagaz, melodiagaz, indarragaz, zikinkeria, gero garbitasuna punto batzutan, orduen nasketa hori, politxo gelditzu dela, pentsate dut. Bai. Ez gara modernoak izenpean taldeak 10 kantu grabatzen ditu, non izenburuak izaera ematen dion disko osoari. Kontzeptua bera bazegoen, eta azken finean oinarritzen da, gaur egun musikagintzan izan ohi den korronte batean, guayismo moduko hori, horren kontra joateren ideia. Hortaz, bururatu zitzaidan modernoa, modernismoa, gero harrikadak erori zaizkit horregatik, baina kontzeptu hori erabili nuen eta azkeneko lehendabiziko kantari jarri nion eta baita ere diskari. Azken finean, kanta desberdinetan landu nahi izan nituen gai sozialak edo kontrobersia zuten gaia, kontzeptu hau mahai gaineratzeko, eta pixkate esan bezala modernismo edo guayismo edo utxaltasun horren kontra jateko. Gainera, bitxia da hori izan zelako sortu nuen azkeneko kanta. Nik uste dute estudiora sartu eta hilabete bat lehenago horrela. Ordezkatu zuen hasiera batean sartu behar genuen kanta bat. Eta bilatu nahi izan nuena diskarekin zen dinamismo bat. Lehendabiziko aldiz entzuten zenean, entzularen arreta deitzean kanta kaineroekin, gero pixkat intentsitatea jaistea eta gero berriro pixkat goraka. Azken aldian asko hitz egiten ari da, makrojaialdietaz eta txikitik eragiteak duen garrantziaz. Taldeak argi du, nun eta zenentzako jo nahi duen. Bai, txikitik eragin daiteke, hori beti. Baina, ez dut uste momentu honetan mintzat ez gaude eta ez dut uste helduko garenik, ez da heldu nahi dugunik goiko bazakit zerua ukitzera nahiago ditugu holtza txikiak eta ezakit gure espazio erosoak esango nuke direla zirkuito xamurrago bat edo. Nik uste dut, ez dakit hortan sinisten dugula, baina askotan onartu beharra daukat ere kontraesan bat sortzen zaidala eta pentsatu dela, ostia, igual nahiko nukela heldu ona edo hemen jotzera edo ez. Gotzean pentsatuta ez, baina gero ikusten dituzuenan horrelako kontzertu zarra, noski sortu zaizkizula gogoak. Naskerrean nik uste dute badela eredu oso adierazgarria. Eta zentzu horretan erreferentzia bat izan daiteke. Aipatu bezala, rock koordenaetan dator Puntuta Koma banda. Egun, bizirik baino gazten artean modan ez dagoen musika joera bat. Ez da izelan esan, ezuin biharre korronte bat segitiarren, azkenien da zuri barrotik mobiduten dotxun zeuzer, hori ataraten dozu eta batzuk ataraten dugu rockaren bidez, beste batzuk beste estilo baten bidez, eta hori topa bide, bakotxak beran, zelan esan, beran eitzeko modu edako eta beran barrue ustuteko beran modu edako. Orduen, geurien ipentsate dut hau dala, musike hau. Modan egon edo egon hori ja bigarren mailako zeuzer da. Por supuesto, y actitud lo primero. Y jóvenes somos. Siempre hay tiempo para enredar, como digo yo, y para poder sacar cosas como estas nuevas y demás y todo, o sea, sí. Zein da, gure gerra zein da, ametxen trafikanteak, mamuak berrasmatzeko, beste bizio berri bat, kontagailua
Hasita bukatu apetaz, anai handiaren aferak, zuloak urrun ireki, zakuak ongi beteta, zukua ongi atera. Diskoan bada kolaborazio bat. Ametsen trafikanteak abestian Peio Armendarizek hartzen du parte. Egun, Marte Lasarte taldeko abeslariak. Diskan kolaborazio berezi badago, Marte Lasarteko Peio Armendarizek ahotsa sartu zuen. Eta tira prozesua nahiko azkarra eta polita izan zen. Abiatu ginen gai batekin, bai, zela azken finean gaur egungo testuinguru belikoa. Eta, abiatu nintzen ere bozeto batetik. Nire letraren partea biali nion, eta gero berak bere atala osatu zuen. Orduan, elkartu ginen besterik gabe estudiorako, horretik kafe bat hartu genuen, eta ja hori aski izan zen. Eskakeitanetik. Nik hortik ezagutzen dut, baino egia da Marte Lasarte entzun nuen lehendabiziko momentutik arreta asko ditu ziala, eta aukera desberdinituen buruan, azkenen erabaki nuen beraren gara jotzea. Eta asko gustatzen zait, Marte Lasarteren kanta batzuetan, eta hemen ere, nola lortzen dituen agudo batzu, jende gutxi heldu aldena. Diseinu lan koloretsuan dator diskoa, marrazki ederrez osaturiko artelanean. Mikel Bid arduratu da eginkizun horretaz, diskoari nortasuna emanez. Bai, kriston lana egina dago eta hemen eskertu beharra daukat Mikel Bidari, berak egin baitu diseinua, kontzeptualizaziotik azkeneko emaitzara. Azken finean irudikatu nahi izan genona guayismo hori, modernismo horren metafora bada, bai, zirku batekin irudikatzen dena portadan, horrekin asmatu zuen, eta gero, zer esanik ez, kolorekin, ilustrazioekin eta barruko grafika guztiarekin. Telefono dei batekin azaldu niola diskaren kontzeptua, bai, izenburuaren esanahia eta baita letren esanahia, eta gero, berak entzun zituen kantak eta etorri zen kontzeptu horrekin, bai, zirkuaren metaforarekin. Sokabiltzen urradura, bozgora juen indarra, pantailek ezkutatuak, etorkizun oparoa, algoritmoaren autua, entzun aldien borroia. Begirada bat, zer berri, topo geitamar, arrakalak eta antinaiak. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua da banda. Diskoa agertokietan aurkeztu nahi dute. Estudioan egindakoa taula gainean defendatzeko. Así es. Ya venimos un poco yo creo que de escuela de haber tocado, de saber a dónde vamos y de llegar, de probar y de tocar, o sea, que es una cosa mecánica, ¿no? Pero al final las ganas es todo también y al final eso es, a seguir dándole. Neuretzako beti da motibagarrize, leku barrize ezetutie, jente barrize ezetutie eta auri gauz egiten. Osea, azken finien, puntutako mara sartu nintzenetik bebai, leku barri asko ezetu dugu alkarregaz eta esperientzi barri asko euki dugu, eta hori da politxe, esperientziz jasotzie. Esan bezala nik uste dut leku horietan eroso sentitzen garela eta momentuz lehenetxiko ditugun tokiak dira. Diskoa kaleratu zela hilabete gutxi pasa diren arren, kantu berrien zirriborroak hasiak dira jada taldean. Hori dute helburu. Zuzeneko saioekin batera, entsegu lokaleko lanaz gozatzea. Gure asmoa da da, urroko hilabetietan disko hori zuzenekuetara eroatie,
Eta lehen esan dakue, esperientzi barrizeko kitxie, leko barrizek ezetutie, eta bidiegaz guzatutie, hori da asmue. Tocar y disfrutar. Yo un poco empecé a grabar el disco y luego era evidente que había que hacer directos y demás. Entonces yo andaba un poco más libre ahora con el parón con Guilty y demás, indefinido y eso. Tocaremos estos conciertos y demás y así y luego igual se tiene que cambiar de formación o lo que sea y demás y así, pero por ahora lo que hemos hecho y lo que estamos haciendo pues gustora, bai. Kontzertuak ematen ditugun bitartean ere, nire burua behintzat ezin da gelditu bai, sortzen jarraitzen du eta, bueno, kasu honetan ere udaberrian kanta bat ateratzeko asmoa daukagu eta udazkenean beste bat. Kasu honetan parte hartzaileagoa dela esango nuke eta zentzu horretan polita da. Nestorrek ere grabatu ditu bateriak eta Gorkak eta Ainoak koroak sartu dituzte. Eta aurreko diskaren ezaugarretako bat baldin bazen estilo desberdinean hasten zituela eta intentsitatea ere desberdina zela, bi kanta hauekin pasatzen da berdin. Orduan, bueno, adi egontzeko. Eta modernoak ez izan arren, gogotsu gaude deitzen diguten lekutan jotzeko, kaina emateko eta proiektu honekin segitzeko.